Beroa elkartea ezagutuko dugu lehenbizi, horrela hasiko gara, bertako bi kideren eskutik izango da hori. Ainara eta Izarrek 8 urte daramatzate harrera familia izaten, eta gaur egun bi aurrei, bi umeri eskaintzen diete etxea eta babesa. Hemen ditugu gurekin Ainara eta Izar Lasa. Aupa, arratsaldeon bioi. Kaixo, zemuz? Ongi? Bai. Beno, Beroa elkarteko kideak zarete biok. Zer da zuentzat Beroa elkartea? Bueno, Beroa elkartea hiltzen gure bizitzetara guk familia hunditzeko erabakiakin batera. Elkarte bat baino zerbait gehiago da, eta guretzat da familia edo, babes leku bat igual esango nukenik. Eta nola jaio zen, nola sortu zen Beroa? Beroa sortu zen, orain dela urte dexente, pixkat Gipuzkoako lurraldean harrera familien figura sortu zanean, haur txikiak edo adin txikikoak etxeetan jasotzeko. Eta, familia da geroz eta gehiago elkartzen hasi ginenean, ikusi genuen beharra zegoela harrera familien beharrei eta aurrei, etxeko aur guztiei, genituen beharrei erantzuteko sortu zen. Zuere Izar, pozik Beroa harrera familien elkarteko kide izan da, ezta? Zer da zuretzat Beroa? Beroa da beste famili bat. Ni Beroan sartu nintzen eta lehenengo aisialdi momentua izan zen udaleku batzuk. 10 egun pasa nituen eta lagunak egin nituen. Orduan da, ikusten dituzu harrera egoera ezberdinak, eta kontuatzen zera batzuentzat gogorragoa dela, bestentzat erresagoa nola eramaten duten, eta daude bai aur biologikoak eta bai harrera aurrak. Eta ezagutzen dituzu ezberdinak eta azkenean Beroatik kanpo gero zure laguna izaten jarraitzen dute. Horre, esperientzia handia izan zen hori zure bizitzarako, ezta? Nola piztu zen edo zuen harrera familia izateko gogo hori, nondik nora? Guk orduan bi aur biologiko genitun, familia hunditu nahi genuen eta oso harri genekan biologikoki ez genula gure familia hunditu nahi. Eta, Donostin genbiltzala, egunkari bateko titularrak esatezun Gipuzkoan familiak behar ziala adin txikikoak etxeetan jasotzeko. Eta, titular horrek piztuzun gure grina eta telefono dei batera deitu genuen. Eta hortik hasi zen abentura bizigarri, gogorra batzutan ere, baina aldi berean oso aberatsa, ez? Eta hola sortu zen, hori dela ja urte asko. Hasieran larrialdi harrera familia izan behartzen duten, ezta? Hori izan gure nahia, orain dela 8 urte, baina egia da, orduan nire bi aurrak oso txikiak zirela, eta, etzan momentuan eredurik edo aukerarik egokiena gure familiarentzat, eta orduan bihurtu ginen harrera iraunkor esaten den modalidadea, eta gure etxera etorri zan aurrak, ibibide luze bat egiteko etorriko zala erabaki genuen, edo sortu zan horrela, eta larrialdiko familia gera orain dela urte betetik. Izar, zu gogoratzen zara, zu txikia zinen, ezta? Etxera aurra etorri zeneko momentu horiek, baduzu oroitzapenik? 3 urte nituen, eta nire oroitzapena da, naiz goatzen nola komunikatu ziguten gure guraso, baina gogoratzen naiz, nola etorri zen lehenengo supervisora edo laukako langilea gure etxea ezagutzera, ea egokia zen edo ez, eta ni eta nire anaia jarri ginen histeriko. Hori gogoratzen duzu. Geroztik 8 urte pasa dira, ezta? Daramazue harrera familia izaten, zer moduzko esperientzia izaten ari da? Esperientzia oso aberatsa. Azkenean gure etxean dago 3. aur bat. Harrera aur bat da, baina, nik beti esaten dut, ez beste aur bat bezalakoa da, bere ezaugarriekin. Baina, uste dut aur guztiek dutela beraien ezaugarriak. Egia da, harrera familia izateko prestutasuna agertzen dezunean, egokitu behar zarela programa honek edo ezaugarri honetako aurrek dituzten edo programa honek dituen ezaugarrietara, ez da, nik beti diot, ez, gure harrera aurrak ekarri digu beste familia biologiko bat, ekarri dizkigu bisitak hiriburura, ekarri digu kolorea, ekarri digu arraza, ekarri digu esperientzia polit bat. Momentu gogorrak ere daudela ezin dute ezkutatu, baina, gurasotasuna ere. Zein dira momentu gogorroiek? Momentu gogorrak askotan lotuta daude emozionalitatearekin. Dena ez dago zure esku eta aurra hauek badute harremana
hala behar dulako izan bere familia biologikoarekin. Eta askotan, bisitak asko mugitzen die, oso figura garrantzitsuak dira, beraien familia biologikoak ere bai, eta bisita batzutan ez dira oso atseginak. Igual gu bisitara etortzen gara eta beraien familia ez dator, edo beraien familia ez dute oso egoera honean ikusten. Orduan, emozioen kudeaketa garrantzitsua da gure egunerokotasunean. Eta hori bai da igual, guk eskaini behar dugun, ez dakit, ezaugarri bat edo trebetasun bat, esango nuke, bai, hori da igual, gogorrena. Zuk Izar nola bizi dituzu, momentu gogorroiek etxean bizi izaten dituzunean? Azkenen niretzako nire ahizpada. Berari edo niri galdetuta zein dira zure nahi arrebak, dut esango hau nire arrera ahizpada, esango dut nire ahizpada. Orduan, gogorrak ikusten zunean beretzako dela, zuk ere sentitzen zu gogorra da, mina, bea gaizki ikusten zu eta zu bakorrago sentitzea, eta azkenean nahi ez zugakin zer gertatzen den, baina zuk ez dezu bizi hoi. Ni niretzako bizitza ez da erresa izan, baina diferentea izan da. Gurasoak txikitatik, beti ikusi dut norbait erakutsiko itena bidea, eta beraiek igualez, orduan gogorra da, ere. Hau realitate bada, noski ez da, horri muzin egin gabe, baina buelta eman eta begira diezaiogun alde honei, ze alde honak ere baditu, ez da? Familia berri bat, osatu duzu, zeuk esan duzu? Familia berri bat, anitzagoa, nik beti esaten dut ez, ni askoz pertsona hobea eta eskuzabalagoa naiz, aurra hauek gure etxera etorri zianetik, ez? Eta guk egia da asko erakusten diogula, baina beraiek guri ematen digute dena. Guk asko irabazi dugu, gure komunitateak ere bai, gure herriak ere bai, gure ikastetxeak ere bai. Gugera familia zabal bat, gure etxean momentu honetan aur daude, eta ez geha aspertzen, festa bada, baina aldi berean denak behar ditugu, elkarrekin, eta oso polita da, hasiera honetan, zu ikustea, nola doazen evoluzionatzen, ez? Orain dela 8 urteko gure etxeko realidadea, edo orain dela urtebete gure larrialdiko aurra etxera etorri zanean hori denok bizi izan genula, ez? Ez, orain txikitxo bat ere badukazue? Gure etxean 12 hilabete darama larrialdiko aur bat, urtebete txikikin etorri zan oso egoera zaurgarrian, hori gure begiek eta gure eskuak ikuste zuten, gure komunitateak ikusi zuen, eta orain da, gure herriko xaltxerana, maitagarriena, irekiena, alaiena. Zenbat urte ditu orain? 2 urte. Bai, 2 urtetxo. 2 urtetxo egin ditu. Zuretzat Izar, zer da, zure... Nire panpina. Zure panpina, etorri zan orain dela urtebetetxo, ni sorpresaz enteratu nintzen etorri zela. Hasieran bildurra zion gure eskuei ikutzea, besotan hartzea, antxitatea zuen jateko, orduan zuk ikusten zenun da, ezan zuretzako zerbait normala, porque aurretik etorri zan aurra, egoera bastante honean etorri zen beste famili batean egon zelako. Baina hau etorri zen oso egoera gogorrean, eta zuri ere ikusta itzaizun hortan sartzea edo konturatzea zer zen. Eta gaur egun ikusten duzu, edo gaur egun ikusten duzu, edo gaur esku eman da ikusi diot nire izeban ondoan, eta esate duzu, bea da, pertsona iguala da, haunditu da, oso azkarra da, bea izatez, orduan da beste pertsona bat. Izar, zenbat urte dituzu? 12. 12 urte. Konturatzen zarazu 12 urterekin zenbat gauza ari zaren ikasten? Zuretzat, aberasgarri ari da izaten hau guztia? Bai, eskertzen den nire gurasoei hau guztia erakusteagatik. Nik erakusten diet jendeari zer den hau, nik nire klasekoei esan diet zer den hau. Bai, nire lagunek ez dute askotan ulertzen zer dan, edo. Eta nik esaten diet, da nire aizpa. Ez da etorri nire aman tripatik, baina da nire aizpa. Maite diot nire anai biologikoai, baino gehiago igual. Horain aserretu egingo zaizu, anaia. Ze polita, ze erantzun polita. Ainara, nola prestatzen da familia bat harrera familia izateko? Bide laguntza asko dago, zuk telefono dei batera jotzen duzu, baina gero zerbitzu zabal batek erantzuten du zure desira horri.
eta hasten da prozesu bat. Ni deitzen diot prozesu, mardula igual ez da, baina pixkat astuna dana, azkenean, teknikari eta aditu desberdinek baztertu bardulako zure pertsona eta zure familia egokia den adin txikiko hauek zure etxean hartzeko. Eta prozesu honek 6 bat hilabete irauten ditu, 6 hilabete horiek eta gero esaten dizue familia egokia zaren edo ez, eta gutxi gora berazte perfileko aurra sartu daiteken zure familira. Eta gero da, itxoitea, Gipuzkoan, gure kasuan Gipuzkoan noiz iristen den ezaugarri horretako adin txikikoa. Ez da prozesu azkar bat, larrialdiko harrera bai, larrialdiko harrerak larrialdiko familia bihurtzen momentuan 24 ordutan disponible gaude gure etxean haur bat jasotzeko 3 urte azpikoa, egoera berezietan. Baina, harrera iraunkorrak badu beste prozesu lasaiago bat, pazientzia eskatzen duna, baina gero oso magikoa dana, ez? Eta, beste erditze bada, nik beti esaten dut, nik nire beste harrera aurrak ere erditu ditut, eta erditze hori ere oso berezia izan zen. Eta nik bai esan nahi dut, guri markatu zigula, gure harrera aurra, orain dela 8 urte etxean jaso genuen aurrak, pasa zitula ere 9 hilabete larrialdiko famili batean, eta guk horrezagutu genuen larrialdiko familien egitekoa eta lan, miresgarria. Eta hortik sortu zitzaigun guri ere grina, etorkizun batean, ia 8 urte ondoren, larrialdiko familia ere izateko.